Guen ia, 34 urte egiten hau, orduan nik uste dut ia urte asko diela, eta indarra ia urte aspaldin indar hartuta daukela. Orduan jendea etortzea guztua bai ikustea nola daztatzen duen, eta bendik uste dut bai gure tabernan pintxoi daztatzea eta probatzea. Osea, nik uste dut eune handia dela odolkia jateko behazainen. Nik eskatze eta urtetik urtera, jende gehiago animatzean partea, arategik eta gehiago etortzea, zatio bestela hau, egon daun urte bete, baina gutxi etorriko dela eta nik uste buka bingoala. Orduan animatzeet arategi honea etortzea lehiaketara. Goizen hotza indo aurreneko orduan, baina guain euia euski ikusita nola daun, jendea animatzea gehiago eta nik uste ordu honetan 12 tardi die guantzen eta nik uste hau da tope. Esan duen bezala, goizeko 10etan guk ia zigia azokakin, guretzako puntu fuertena da odolkiak lehiaketa etortzenenak gosten jarri, bere puntun jarri, ia probatzen nahi dienak ikusteko odolkia oso ona daula eta ze puntazia ateratzen duen eta irabazlea ateratzeko. Etorri da 11 arategik parte hartzea. Gipuzkoa mailan pixka leku guztitatio batzuk etorri dira. Bueno, ia aspaldin hartu zola maila handia hau, eta nik uste behasain etortzen dienak ia diela, odolkiak desente honak egiten duela, orduan gogokin irabazteko, osea, nik uste maila altu daula. Maila egia esan oso ona, bai, eta denak tankerako probatu dituguna nahiko antzekok, eta egia esan maila oso ona dago. Hori oso personala da, ez? Baina pikante pixka bat behar du, eta hor berdura eta odolki arteko kombinaketa hori pixka bat ekilibratu izan behar du. Letzako oso antzeko zeuden, bakarrema bazegon, nahi personalki geixo gustatu zaitena, baina maila oso antzekoa zeon. Guztiak maila handiko odolkiak, baina guztien artean onena Olano Arategikoa izan zen. 6. urtez jarraian lortu zuen txapela Beasaingo lehiaketan. Poza, betikoa, potza eta gutzako gauza oso erakargarri bat eta lana. Hoi da, printzipala lana erakartzen diula. Askotan ere bazi deu, baina beti azkenen ja pixka nervioso duten. Ordu batak alde aiatzen danen, ja jartzen zaguia pilak pixkat, baina oso guztua, oso guztua. Beti esan deuna, gure odolki dauke freskotasune, osea, aldeun ingredienteko, aldeun freskonak, inguruko, kilometro zero esaten zaiona gaurko honen ameste aipatzen nahi dana, eta ez dauke beste sekretuik, osea, mimatzen deu asko eta generoa oso freskoa. Odolki hon batileko behar do freskotasune, azio odoleti, berdurak, porro ere oso berezie da, esan ez dut porro erabiltzen deu gehien bat ingurukoa, alba deu behintzet, eta tipola ez, tipola normalen hemen ez dauku kantidadek horieteko, baina ibiliko gain duk ere, seguro nea handi maila bat gehiago gehituko gehien duke. Lanen aigean guztirik karnizerin, amai eta famili, aguantzati, azkenen danak, alabak, ilobak, dauzkeu eunontan lanen, eta badanai eskertu launtzen duela eta nik uste gaina pozik aitzen diela. Nik ikasi nun, nik haite oso gazteik haite gabe gehun nintzen, 18 urtekin gehun nintzen, eta orduan beharrak pixkat, bultzatu nindun ikasten nahi nintzen, eta amak aukera jarri zidan, nahi banun ikasten segido, nahi banun karnizerin hasi. Karnizerin hasi nintzen da gaur arte, ez beste aukeraik izan.